hirugarren proba txerrijanaren proba izanen da. Talde bakoitzak, 4 partaideko 3 talde osatuko ditu probaren 3 zatiak egin ahal izateko. Eta partaide guztiek eskuak lotuta eramanen dituzte pizkarrean. Lehenengo laukotearen helburua, kubo batetik odola ahoarekin hartu eta metro batzuetara dauden bi katxiak betetzea izango da. Bi katxiak betetzean, epaileak txistua joko du, eta talde guztientzako kronoa martxan jarriko da. 8 minutu izango dituzue. Probaren bigarren zatian, hurrengo 4 partaideek ahalik eta barazki eta haragi gehien eraman beharko dute aldaketa puntura. Janaria pasatzeko, 2 modu egonen dira. Ahoz aho pasa, edo lurreko plataforman utzi eta hurrengo partaideak hortik hartu. 8 minutuak amaitzean, taldeen kuboak pixatzeko prest egongo dira.